Ez ez, aldera euskera zengo. Vale. Listo? Listo. Vale. Bueno, kaixo berri ere, eguerdiko ordu bat erdiak dira, lasterketa bera lastiko da, gabotiak da prest daude, beste ikastetxekoak ere, jada, dena, zaniarako prestatzen daude, debiak izan jende urtur ikusten da, eta atentzio nabari da. Aurreko lasterketan arazo batzuk izan dituzte, aberia bat, eta bestelakoa, baina orokorrean ondo joan da, guztia, beraz, ea gurea ere horrela joaten den. Eta oraintxe bertan ja elkarrizketatzen hasiko gara, gurekin dauden Lizarreta Ione Andares Navarreta, beraiek eurekin etorriko dira, horri. Eta, beraiek dira taldekide baten gurasoak, eta galdera batzuk egingo dizkiegu, nola ikusi dituzu taldekideak, nola nabaritu dituzu bere sentsazioak, urdurikasunak. Bueno, urdurikasun handirik ez dut zau ikusi, egiz izan da, bueno, posposi, bizkate hueldixera ze fastixata, eta, bueno, goguaz. Aizu Ione? Bardin, bai, hueldixatxik kejase bila, baina bestela, bai. Eta ikusi duzu ez zirkuitoa aurreko lasterketare bai, eta nola ikusi duzu ez espero duzu gure taldekideen partetik lasterketarako? Bueno, espero... Ikusi duzu edo ekipoaren aldetik nola ikusi duzu egoera? Nintzat autu, politxinetako geuri izan da. Baltza, zintxuro iberdinkin, txulo, ongi ikusien bertan zirbitune zela moldatetan. Ondo, espero ondo. A ber, nola joan zaigun eta ea zuelta dukitzen dugun. Eta azkerik asko. Bueno, zeuei. Bai, eta suerte, Onda, Hala, bai. orain izango dugu eta taldekide batzuk eta Anders da italia da. Bai, oraintxe du dira gazti batzuk ere, ja, horratz izan zarat, ziri babaritzen hasi da, eta luze bat dago koxeen hau, eta izan du bezala, Enara. Prisakari da, enara. Besteok? pertsonekin hitz egin dugu,
Dira, Ander bat, azken abera izango da, eta ea nola irteten duen, gaurkoan gure lasterketak. Ea, zema denbora ematen dugun zirkuitoan, esperantza handiak ditugu eta aurreikuspen oso onak, oso egoki. Lasterketak. Honen helburua ez da azkarren amaitzea, beranduen amaitzea, kotxeak gabe egongo dira. Gure lehen gidaria, hanik ustezake, Benako autoarekin, beraz, ez diogu alkarzketarik egin. piloto bat, gidari bat, Kaixo gari zer moduz? nerviosa zaude. Ez. Nola ikusten guaraiz, lasterketak zu ere horrela jokatuko zaren oso. Normala da. Benetan saioan aritu zara autoan? Pasala ikusi dituzu bestiak. Ondo. Zertan ditute lasterketari edo zirkuituaren Goizean hitz egin duzu hemengo monitoreekin erabat eta azaldu dizuete nolakoa den bera zirkuitoa eta zer mugimendu hartu bertan zaudetenean. Nolakoa ikusi duzu? Zirkuitu batxi azkenaz, zuru azkenaz eta hor partu dutxera da esan dabe, itxuri danez bai, eta hor kuru baten bioztu. Eta... Oraintxe bertan joan dira lasterketarantz. Han daude denak hasteko zain. Dena prestatuta daude, laster emango lasterako abisua, Hasiera ematen ikusko dugu nola jendenia zenbat irauten duen kotxe honek, Kodrai Hondarra BHI kotxe honek. Espero dugu denentzat ondo joatea. Dudari gabe eta guk bitartean edozein arazo, dudari aldaketak eta bezalako analizatuko eta edozein aldaketa Eskerrik asko hemen egon zareten guztioi, laster bueltatuko gara. Hor bota nuntzixuk. Orain lasterketa botako dugu eta atxeden pizka hartuko dugu. Orain txarte, lasterketa astera doa.
Gari, torri. Lasterketa oraintxe bertan hasiko da, oraindik taldeko teknikoekin dabiltza. Orain entzuten dugu 4, 3, 2, 1. Eta oraintxe San Mamesen hasi da ofizialki gure Green Power Iberiaren lasterketa. Araitza Mutxastegi. Eta ea nola egiten zuen. 21 aldea bertan hasi aurretik erabateko dine. Bat oraintxe bertan hasi da urteten. Ez dakigu ara. Beranduago. Dudarik gabe, azte zertatu den horrekin. Atitzen dugunean emango dizuegu horren berri. Lasterketa hasi aurretik. Lasterketa hasi aurretik. Ikusi dugu nola, hainbat laguntza izatu dire. Badatoz, hasi dira lehengo buela egin. Lehengo buelta egin aurretik. Araitza Mutxastegi aurreratzen dago bateri aurreratzen. Han ikusi dezakegu Araitza Mutxastegi lehen buelta eman du. Lehen buelta eman berri du Araitza Mutxastegi. Ea nola jarraitzen duen. Gidari bakoitzak 10 minutuz egin beharko duena. Hori da, 5 gidari gara lasterketa honetan, gidari bakoitzak 10 minutu egingo ditu. Eta guztia ordu bat eta erdi dago. Suposatzen da bateri hauen, irauten dutela gari. Bateria honek, orain dago sartzen kotxe bat, Beranduago. Hiru ordu eta piko iraun behar duela, baina geroak eta hainbat faktorek aldute aldatu hori denbora. Espero dugu alik eta gehi irauten. Bai, espero dugu bentzat. Eta torri garren buelta guntatzen. Garren buelta horrez egin du Araitzek. Hemen San Mamesen. Lasterketari begiak eta ezain genizan bezala. Teknikoak sartu dira gidariekin hitz egitera edo kotxearen berri ematera. Eta talde bakoitzeko teknikari bat joan behar dela esan digute, baina aurretik teknikari asko joan dira da jaleo bizkat. Era bat bizkat.
bakoitzeko dabiela, araiz, ritmo oso polita. Oso ritmo polita dabil. Baina lasterketa honen helburua esan behar dugu, ez dela nork egiten duen azkarren, dela nork irauten duen gehien zirkuituaren barruan bueltak emanen. Eta ikus daitekegu hainbat talde araitzaino azkarrago gaztela beste batzuk politiago, laster batean talde aldaketa, auto bat boxetara sartu da. Boxetara sartu da, ez dakigu arazoak diren, gidari aldaketa. Izan daiteke agian. Orantxe ikusiko dugu. Orantxe ikusiko dugu. Eta gidari aldaketa. Gidari aldaketa bat ikusten ari gara boxean, ez dakitea kamaratik ikusi aldu zuen, baina gidari aldaketa bat, hemen Otabigarren kotxean. Otabigarren autoa, ari da, gidari aldaketa egiten. Berak oso urturizmatzen dira, ahalik eta azkarren egiteko. Auto bat gelditu egin dela esan digute, eta... Hasierako lerroan autoa gelditu. Gelditu egin dela. Ez dakigu arazoren bat izan duten. Hor daude igual kamaratik ikusi aldezakezue handago. Bertan dagoela autoa, bai, autoa gelditu. Ea zer ari den gertatzen. Ea zer gertatu den. Bestalde Araitza Mutxaztegi 6. doala lasterketan hori esan digute. Bandera gorria eman diotela hori gelditu den autoari bandera gorria. Karrera geratu da. Karrera guztia geratu da. Ez dakigu zer gertatzen den. Baina karrera guztia gelditu dute. Ikusiko dugu zer gertatzen den eta zergaitik izan den ustekabe hau. Tentsioa oraindik gehiago nabaritu da hemen Zamabezen. Eta beraz horregaitik etera dutela bandera gorria esan digut, horrek nahi du esan auto guztiak geratu egin behar direla, denbora oso garrantzitsua delako lasterketa honetan. Irterako zatian aztera lerroan geratu da bera autoa. Geratu da. Eta beste guztiak ere zeuden lekuetan gelditu egin behar izan dira. Langileak, ez dakigu zer ari diren egiten edo uste dut eurak ere ez dakitela zer gertatu den. Bai. Baina... Jendea korrika, zirkuitutatik, eta, bueno, hau argitzen den bitartean elkarrizketakin jarraituko dugu, hemen daukagu Julen Zelaia, Ondarra BH Institutuko irakaslea, gure irakaslea. Julen, zu autoa lasterketa berriro hasi dela esan behar digu, berriro hasi da, martxan ikusiko dugu ea zer gertatu den. Kaixo, primerako aukera iritzen zait, hemen ikastetxe guztiak elkartu eta ikasturte osoan egindako lana erakusteko primerako aukera da. Eta hemen, posik, eguraldi hona gainera, goizean txarra egin digu, baina momentuz oso bai, espero dugu horrela jarraitza. Horrela jarraitzara, lehen hitz egin dugu zeremoniari buruz, kotxa lehenik erakutsi duguneko zeremonia hori, otsailean gertatu zena berten institutuan. Zu zeremonian egon zinen, eta zeremonian egon bazinen, zure ikuspuntua zeremonia horretan gustatu zaizuen. Ez nuen aukerarik izan bertan zuzenan egoteko, baina gero egia da bideoa ikusi nuela sarean, eta primerako... Udalak ere igo zuen sareetara, bideoa eskerrak. Gainera hori, Telegram bidez jaso nuen, mesua edo gero baita sareetan ikusi nuen, eta oso ondo. Iruditzen primerako aukera, lagundu duten guztiek ikusteko, ikastutan egindako lana. Eta lasterketa honen espektatibak, lasterketa honengan espektatibak non daude? Nik uste dute helburua ez dela irabaztea, baizik eta, badero partartzea, ondo pasatzea, eta, azkenean gure lana erakustea. Bai. Oso ados, eskerrik asko, Julen. Egongo gara, gehiago lasterketa luzea da, egongo gara. Baduzu urrengo zuzenean baita sartuko naiz. Vale, ados, Julen. Merci. Kotxe bat kanporatu egin dute, Madre de Dios taldeko autoa kanporatu egin dute lasterketatik, hemen ikusten dugu boxean sartzen, kamaratik ikusi alduzue. Eta ez dakigu zergatik kanporatu duten, gauza asko gertatzen ari dira, ez dakigu ezerren. Aldi berean gainera. Aldi berean, hemen kotxea. Ez dute gelditu lasterketa oraingoz, Araitz oso ondo dijoa, momentuz Araitz oso ondo, bere erritmoa mantentzen ari da. Izan lantzari gabe, zekarren postuan zegoen orain dela
pare bat minutu, beraz, espero dugu postua mantentzen jarraitzea. Laster batean gidari aldaketa emango dugu, 3 minutotan, eta ea nola moldatzen garen gidari aldaketa egiteko, hori guztia erakutsiko dizuegu, boxetan gertatzen ari den guztia, eta lasterketaren nondik norakoa. Bai, gure ondorengo gidaria Txian dela uste dut, Txian da, bai, gure bera jarraituko du lasterketa honekin, eta bueno, ikusiko dugu ea nola joaten den gidaria aldatuz ere, boxeko aldaketa hori ere hitz egin dugu, eta nahiko teknikoa da aldaketa hori. Ez da gau Txian, elkarrizketa. Bueno, gariri elkarrizketatu diogu, gidari bezala, eta zure ikuspuntua jakin nahiko genuke. Lasterketaren inguruan nola ikusi Urduri zaude, nola ikusi duzu zure burua kotxea gidatu duzuenean? Bueno, entrenamientutan nahiko ondo inot usteot, bebai naiz eta nahiko preparata egon, euskal urdurina bebai. Ja, bai, normala da. Eta, ze esperantza dituzu zure parte hartzarekiko, nola ikusiko duzu zure burua, nola pentsatzen duzu joango dela guztia, azkar egingo duzu, nahiago duzu motelago zure parte hartzea mantentzeko, azaldu. Bueno, ni seguru, bai. Eta, bueno, adelatako bat, espero. Bai, orain lasterketa ikusten ari gara, eta beste ikuspuntu batetik ikusten duzu ja lasterketa ikusten duzunean, ja badakizu nolakoa izango den horrek lasaitasuna ere ematen du, ezta? Claro. Eta Txian, zu beste taldekiak nola ikusi dituzu? Beldurra eman dizu agian, ikusten lasterketa zidenean nola aritzen diren beste taldekiak. Edo lehen beroketan. Hori da, beroketan ere ikusi dituzu. Nola sumatzen dituzu beste taldekideak? Nitzako, nahiko talentuoki eta daukela, baina, nitzako, obviamente, euskal egin. Oso ondo, mi esker. Vale. Mertzi Txian gure gidaria, bigarren gidaria. Bai, gure bigarren gidaria hemen San Mameseko lehiaketa honetan. Espero dugu, denoi ondo joatea lasterketa hau. Bai, noski eta... noski. Momentuan, ez dakigu zer ari den gertatzen lasterketan, eta gazte pozitan doan araiz, baina oso ondo dioala dirudi, eta ja... Jakiten dugunean, berehala azalduko dizuegu, esango dizuegu. Momentuz aldaketa asko gertatzen ari dira box honetan. Bi gidari aldaketa, 22. autoa ja aurretik aldatu duetena, boxean aurretik sartu direnak. 3 gidari direla ematen du, kameran ikusi dezakezu. Ez dakit, baina uste dut, buelta konpuruaren arabera gidari aldatzen dutela. Orain beste gidari bat hartu da, eta beste talde bat auto gorri eta berde hor gidari aldatu dute. Ez dakit zenbatikoa den, baina oso azkar egin dute gidari aldaketa, aurrekoek jada praktika zuten eta jada bukatu dute, jada pistara doa berriro ere. Hau da, 23. autoa, 23. autoatan monda boxeko aldaketa hori. Oso ondo. Oraintxe momentuan beste gidari bat dugu ere bai, hemen gendik, boxetan ez dakik zergaitik, baina beste gidari aldaketa bat emango du. Bai. Eta momentuan auto asko ari dira elkarrekin, eta gure lehenengo gidari aldaketa ari gara ematen. Gure lehenengo gidari aldaketa, oraintxe bertan ikusiko dugu, kameratik ikusi dezakezue gure aldaketa nola ematen den box honetan. Aipatu behar da. Eta beste talde bat ere aldaketa egiten aldi. Bai, kotxe hau. Aurretik ikusi dugun piloto hau, ja aldatzen ari da beste piloto batekin. Aipatu behar da, aldaketa hau boxean egiten den pilotoen aldaketa hau oso teknikoa dela eta oso dinamikoa eta praktika izan behar dela gure lehen aldia da. Beste 23 partaideak ez dira beraien lehen aldia, asko ja... Hori ere nabari dela. Oso ondo ari gara, jarritzen lasterketan hemen datorra araitz orain. Gidari aldaketa egiteko prest. Txian badijoa. Nondik norako azalduko dizkigu, orain elkarrizketatuko dugu, eta azalduko dizuegu baraitzek nola eraman duen zirkuitu honetan lehiatzeko
eta hori. Araitzen bukatu ostean, bera ere elkarrizketatuko dugu. Oraintxe daude kasko aldatzen. Prozedura aldaketarekiko. Txian boxetara sartzen da, eta araiz zirkuitotik irten bezain Irten behar da. Kameratik ikusten duzuen zirkuituaren ate horretatik sartu behar da. Zeina bat ikusi ondoren. Zeina bat ikusi ondoren, gure irakasleak egindako zeina. Eta orain txian sartu eta prestatu ondoren, araitzek lagundu behar dio barriro ere hasiera da. Beste taldekide batzuk ikusten ditugu kotxean arazo batzuk izaten ari direla, arazo tekniko batzuk. Errubelarekin ez dakik zer gertatu den, baina solte edo horrelako bat ikastetxe horrek ez dakize ikastetxe kotxa duen ikastetxe horrek bi auto ekarri ditu ona, eta nik uste dut ez dela beraien lehen aldia. Eta hori esperientziaz irabazten den zerbait ere bada, gure lehen aldia da ezaien ari ginen bezala. Esperientzia hau bizitzen, nola joan da, nola ikusi duzu. Oso ondo, hasieran oso lento hasina, nukan aprobat hasieran, baina, nahiko lento hori eta pentsan dut bakauela esperantza pentsat. Lehen ez, baina ondo pasateko eta hon bat ertzeko. Bai, hori da garrantzitsuena ez da. Eta zela ikusi duzu beste taldekideak, beste ikastetxeak, azkarroaz, ez, tiratzen zaiez, dela bera egin aldia, parte hartzen lasterketan. Nola hori? Bai batzuk egarten di lehenengo kaldixen zela dibidez bakeu, baina ondoruz Ja. Izketan ari ginen, boxean eman den aldaketa hori oso teknikoa dela eta tentzio asko dagoela denbora gutxien tardatzeko. Nolakoa izan da hori aldaketa hori, lasai eraman duzu ala... lehen pilotatu duten gidarien ikuspuntuak lagundu zu gero zu. Eskerrik asko Araiz, zela muza aldatu behar dizu beste taldekide batekin, beraz, sorte hon beste prozesuetako, eta bi azkeroz dut ikusten ditugu, beraz zorionak. Zorionak, eta ikusiko dugu ea nola joaten den lasterketa hau, mertzi. Orain, Araitzen gurasoekin bateko gara. Apa... Zer moduz? Ondo, bai, pozik. Nola ikusi duzu zuen alaba, Araiz? Super ondo, solturiaz eta honik ondo ikusi dut. Ez den duten horrela espero? Eso ematen ero, Pentsaten eman nerviosia ero, baina ikusi dut tranquilo, ez da, nik ondo ikusi dut pentsatzen. Autoa taldekideak nola ikusi duzu horrelako espero zenuten? Keba krostan montajia izue, pasadire. Igartzen da ikasleak direla oroa, baina adibidez, nahari aldaketak eta ikusi dituzu eta nola ikusi duzu hori beste taldekideengan desberdintasun handia ikusi duzu, ez? Asko ez, aerodinamiki igual, Ez da gertitu gaina azkan, osea, nik pentsatzen, bai, gardin, ez da. Ja. Lehen aldia izateko oso ondo egin du, bai, oso ondo egin du. Eta honen aparrura juten dizen, ikusiko zu. Bai, hau esan da, lehenengo bidar, euskate hori, lehen aldia beti. Bai. Bale, ba. Bueno, eskerrik asko. Eskerrik asko, bai, ara, bai, mertzi. Hainbat guraso etorri dira lasterketa. Hainbat guraso etorri dira lasterketa ikustera. Asko izan dira. Ez genuen espero. Baina, ba... Irakasleak baita ere, talde mordoa etorri gara, hemen Ondarra BH-in, lasterketan Ondarra BH-i animatzera. Ella esari eskertzen da. Eskertzen. Bai. Eta beste batzuekin esperientzia hau elkar banatzea, gure lana ikusten
izaten, urtean zehar egitako lana. Talde guztiak parte hartu dugu autoaren muntaian, ikasle guztiak. Ez gara ikasle guztiok etorri, eta ez dugu ikasle guztiok iratu. Baina oso esperientzia politikoa da muntaketa guztiak. Eta ezaren ari ginen bezala, irakasleak ere etorri dira, eta hemen gaude Unai Agirrerekin. Ondarra Batxeiko beste irakasle bat, eta orain elkarrizketatuko dugu. Nola ikusi duzu, lasterketa araitz eta talde aldaketa eta... Eta bizia ikusi honek, oso bizia, araitze oso ondo ibili da, baina, bueno, eta zaiatu da aldu guztia egiten, eta, bueno, gantzitza da bera gustura egotea. Hori da. Gidari aldaketa ondo ikusi duzu, boxeko egoera... Boxeko egoera... Betiko bezala, badakizu, nervioak... Nervioak, tentsioa... Harin edatu behar da, badakizu... Bazartu behar da beste irten... Bai. Eta, bueno, ondo ikusi. Esan dugun bezala oso teknikoa da mugimendu hori, eta oso... Koordinazioa hori da hitza, koordinazioa behar da. Eta, komentatu dugun arazoa, lasterketa gelditu dute, nola bizi da publikotik edo lasterketaren beste aldetik? Bueno, publikotik larria izaten da, azken finean gu ez dakigu zer gertatzen den, atzean nola dauden, gure gidaria eta jakina, de repente hori, lasterketa gelditzea, hori izan da. Ez jakiteak, eta tentsioa areagotzen du. Zalantzari gabe, eta prestakuntzan bertan atzetik dagoen lan handia ikusi duzu nolakoa hori, ez? Bueno, lan handirik ez dut ikusi, zetena prestatuta zegoen etorri gaitzen. Baina, bueno, segurazki lan handia egon. Zalantzari gabe, ez da hori uste dugu. Lamordea egin dugu, kotxaren muntaketarako, laguntza. Kurtzo hasieratik gaude, lehen beroketa saioan esan dugun bezala, kurtzo hasieratik gabiltza Ondarra Batxegi proiektu honetan parte hartzen. Abixaran potxein arte lelopean. Lelopean, zalantzari gabe eta Unai. Juleneri galdotu diogu, nola ikusi zuen, nola ikusi dituen. Ikastetxean egindako bestelako ekintzak autoarekin lotuta zuk ikusi izan duzu edo horrelako sentitzen ezin izan du beste ekintza ikusi. Ikusi da ekintza bakarra izan da batxiller bateko ikasleak autoa hartu zutela eta eskieran gora eraman zutela tekniko dela, baina hortik ez dute beste zer. Bai, autoa gidatzen genuenan, bertan institutuan entrenatzen genuenan autoa gidatzen. Patiora baja behar izaten zen teknobelatik bigarren solairuan, eta oso nahiko zaila izaten zen, kotxea gora eta bera ibiltzea bertan zentroan zehar. Bai, eta autoa bere pisua du. Bere pisua du, bere motorra, bere... Zeibot pertsonaren laguntza behar da, autoa gora bera ibiltzeko. Autoa gora eta bera ibiltzeko. Gora bera da, eskiadan gora, eskiadan bera, beraz. Hori, eskerrik asko Unai. Eskerrik asko Unai, mila esker, egongo gara, eta gozatu. Eskerrik asko. Bai, zeuri Unai, bai. Orain laster aldatuko dute gidaria, txian dabil zirkuitoan, gogorarazten dizuegu. Eta orain jarrez hartuko da hurrengo gidaria, ja hemen dago prestatuta buzoa jarrita. Ikusiko dugu bigarren boxeko aldaketa hori nola joaten den. Orain, Aitzolna beran. Etorriko da, elkarrizketa. Aitzolna beran. Elkarrizketa egingo dio. Apa, eguardion, danoi. Eguardion. Aitzolna beran. Ez du informatiko gisa, nola ikusi duzu kotxaren muntaketaren prozesua, ez dakitia ezer badakizun gai horren inguruan, nola ikusi duzu? Bueno, muntaketea kanputik jarraitu dut pixka bat, baina oso kuriosoa da, gitxinez mantentzea eta programatzea kotxearen freno eta dinamika guztiak oso gauza polita da eta interesgarri da oso polita garrera. Gustatu zaizu oraingoz gidari aldaketa eman dena, baitarietza, beste ikastetxetako taldeak nolari diren. Bai, ondo, baina irasten. Hala. Bertzi Aitzol, hala. Orain ikastetxe bat ari da, orain gidari aldaketa egiten. Bai, garraxotzea ari dira, oso tentsio handia sumatzen dugu taldea, oso guztiak. Iru taldekin ari dira, eta ez dira arazoak ari dira, baina ez dira oso lasai bentzat, gidari aldaketa honetan. Laster 10 minutu horiek ja
bukatuko dira, eta txian zirkuitotik boxera joan beharko da, jarerekin aldatzeko, ja prest daude, box horretan, kameratik ikusiko alduzue aldaketa hori. Ez laguntzeko oso irakasle garrantzitsua. Gaizka da proiektu honetan, proiektu hau asko lagundu, proiektu honetan asko lagundu. Zigor, bai. Asko lagundu digute, ekintza dute. Eta bakoan ere hemen ditugu biak. Hemen ditugu biak. Etengabe lanean. Zigor zuzeneko hau zuzentzen eta gaizka boxeko aldaketetan zentraturik oso talde polita osatzen dute bai. Eta orain txertan emango dugu talde aldaketa. Ikusiko dugu, ea jare nola moldatzen den zirkuitu horretan, lehen aldiz, behar da, esan dugun bezala, lehen aldiz ez dala bat ere erreza. Urduritasuna, tentsioa. Agian, esan dezakegu eguraldia txartotzen ari dela. Txartotzen ari dela nahiko tapatuta ikusten da orain. Euritan tatxo batzuk ere. Eta ere esan dezakegu, nola joaten den ikusia ez den asko areagotzen eguraldia, eta orain doa jare. Orain doa jare, boxan sartuta, box horretan sartuta eta gaizka sartzeko esaten duena, eta beraz jare sartuko da zirkuito horretara. Txianek oso ondo egin du ere, orain elkarrizketatuko dugu lasterketaren ondoren nola sentitzen den. Hori da. Jarek egingo du bere 10 minutuak. Hori da, Jarek egingo du bere 10 minutuak. Gero Gari etorriko da, beste 10 minutuekin, eta gero ni joango naiz. Azkenik, Ander ere bera. Ikusiko da, ea nola joaten den. Hori da, ondoren autoak martxan jarraitzen baldin badu, jarraituko dugu beste buelta batekin, jarraitzaziko da barriro, ondoren txian, eta horrela... Horrela ba, autoak potxein arte. Zalantzari gabe! Asto egin zaio gidari aldaketa da boxean sartzea, eta beraz, beste buelta bat, eta orain bai sartuko da boxera, espero dugu. Hori, lasterketako tentsioa eta urduritasuna izango ziren, azkenean, asto egingo zitzaion, ez da gertatzen beste buelta bat, eta berehala sartuko da. Zalantzari gabe, hemen datoz, beste taldekideak, momentuz ez dago, beste gidari aldaketatik egongo den zenari gantzik. Lasterketa nahiko tranquildoa. Ez da, tentsio egartzen da urduritasuna, taldekideak eta batez ere gidariak lasai. Ez da hasierako tentsio hori, ja ikusi dugu nola edoan, eta nahiko tranquil, kotxe guztiak tranquil, ez da hasierako urduritasun hori geuneukauna, edo lehen aldiz boxean aldatu dugun urduritasuna. Bale. Orain sartu da txian boxera ikusi dezakezue, eta handoa jare gidari aldaketa gaizka handago laguntzen txianeri. Prozedura berdina jarraitzen, txianek utziko du autoa. Txianek prestatuko da, bera sartu eta ondoren txianek hasiera puntura arte lagundu behar dio bultzegin ez autoari. Eta horrela gero jare zirkuitoa sartuko da, eta 10 minutu igaro ondoren beste gidari aldaketa bat emango da, horrela autoa gelditu arte. Zalantzari gabe, jare jada autoan aurkitzen da, kaskoa jantzi eta dirudi horrengoan gaizka lagunduko diola hasiera puntura. Bultza eginez, bai joaz eta orain sartuko dira zirkuitoan. Hori da. Txian urten da, orain elkar... Eta bera lasterketa espero zenuen bezala joan da. Zaitasun hori nabariagoa zela
momentua hori urduritasun momentua. Bueno, ja, aldatzen eman nina, zimaz, euskatia tranquilista. Oso, Stop gelditu ara naia zaten hori, orain jakin. Eta honen bi aldak izan, bigarren aldaketaren ondoren geratu da, eta hasi dira bigarren bera bueltako gara, lasterketaren berri emateko. gertatzen diren gauza guztietaz zuei jakinarazteko. Eskerrik asko eta gero arte.
Zigor, listo? Zigor, listo? Zigor martxan da. Zigor. Zigor ipini martxan. Hau da, Bueno, gure kotxak gelditu da, orain zirkuitoaren aldatzean hori esan dute postura gailuetatik. Gure autoa ez dioalako aurrea, esan dute aldatzen dagoen eremuan, ordu kotxe gelditu dela, eta ez dakigu zergaitik, ez dakigu zer gelditu dela, oraintxe joan dira Benjamin Zigorta. Oraintxe joan dira Benjamin, Gaizka, bai, Benjamin eta Gaizka oraintxe joan dira, auta gelditu da, karrera gelditu dute, eta orain bultzaka da bintza auto horretari. Hemen daukagu Gari ja buzoarekin zegoen bere aldaketa ontxe. Eta espero dut Buzoa jantzi du, baina kotxa gelditu egin da. Mantiak oso ez dira oso komodak egia esan, eta... Benja joan da, laguntzera, kotxe hori... Eta Gaizka joan dira laguntzera, eta orain ikusiko dugu zer gertatzen gure kotxearekin. Espero dugu ondo eta kotxea zerturaik alperik etorri gara pinko arte. Bueno ez, ondo pasatu dugu, baina gehiago nahi dugu egin. Oraintxe, barri gehiago jakiten dugunean eta kotxa etortzen denean, jarerekin, jare zen gidaria kotxea gelditu denean jare zegoen gidatzen. Funditu dela diote batzuk. Ez dakigu zer gertatu den, baina berri gehiago ditugunean berehala etorriko gara. Berehala etorriko gara. Karrerak berdin jarraitzen du. Karrerak berdin jarraitzen du. Momentu baten gelditu egin da Kodraif Ondarradatxei hori abisa kotxein arte gure aurra. Ea, zer gertatzen da. Hemen beste gidari aldaketa bat ari da ematen, autoan jada hirugarren aldaketa egiten du, eta beste guztia martxa jarraitzen dute. Ea zer gertatzen den. Ez dakigu honek arazoak izaten ari diren, ez, gidari aldaketa bat. Gidari aldaketa da, ez dut inolako arazorik, gure arazoak izuen talde bakarra. Hau eta hirugarren. Ea zer gertatzen den. Irten gara eta euria hazten ari da. Zalantzari gabe, euria ari du. Hori gutxienez, Ea zer gertatzen den, euria ez areagotzea espero dugu, eta lasterketak aurrera jarraitu alizatzea. Berehala etorriko gara, berri gehiagorekin kotxa etortzen denean, jarerekin egoten garenean. Hori da, jakin bezain prontoz, ekarriko gara, gertatu denaren berri emateko. Mi esker. A ber, zelan ikusten da. Hor da zuzeneku. Eta honen zunitzen gara. Honen zunitzen gara. Zuen aparatu jauzire. No, barriro jauzire. Batu. Blau jauzire, tiezu bat. Entzuten da. Ander, zeuria Entzuten da, ez da. Entzuten da, Julen, bai horra ez egin, Julen, gero ezin gozu ipini. Ez beste batei pomitazo ez. Bueno, a ver. Ez, ipini hortxe. Zuek danara zentzuten. En verdad.
Hauxe dabil, hauxe, ez? Zer Jule? Listo? Bueno, martxan gaude berriro. Martxan gaude berriro. Oraingoa gari. Eta gari, orain sartu berri da ultra boxera. Eta aldaketa emango dugu. Jakingo dugu ea zer gertatu den. Badirudi hemen esan dutela, baterianen bat funditu dela, ez dakigu hori gertatu den. Suposatzen dugu. Gaizka joan da zerbait gaizka joan da, euria ahazten hasi da, euria nabaritzen hasi da, eguraldi txarra. Honekin autoetan eta ea balta jarraitzen duten. Hau ere, arazo duten eta bitartean gure ekipoak eta bestelakoak aterta jartzen ari gara, beste ikastetxeetakoak ere, minean daudera dut. Gari jada autoan dago. Jarek esan digunez, bi bateria dagoz eta bat funditu da. Jada eta bi, beraz, autoak askoz gutxiago errendituko du eta ea azter puntotaraino jarraitzen duen martxan handure autoak. Horrentxe dutan, jarek elkarrizketa bat ari da izaten, atoratzailekin eta taldeko arduradunekin batutakoak. Elkarrizketatxo bat egiteko, bale. Nola ikusten zuzene burua azaldu guztia. Azaldu zer gertatu den. Aldatzerdian geratu naiz, eta esan didate bateria funditu egin dela, baina bestea ondo dabilela. Eta beraz, lasterketa jarraitzeko autoa ondo dabil, Nola sentitu zara momentu hortan, tentsio momentu izan da benetan? Kaka egiten egoen gainean. Eta zait Pol, ezatera, egin behar izela kareratik. Baina, orain esan digute, ostabe jarraitzeko karrera. Eguraldia gero eta txarrago, euria benetan areagotzen hasi da. Beste bandera gorri bat auto batentzat, auto bat gelditu dute. Eskerrik asko, jare, egongo gara. Beraz, autoaren bateria bat funditu egin da, baina bestearekin martxan dabil gari orain zirkuituan. Ez dakigu konexioa
dakigulako zer ari den gertatzen, agian euria zerbait dira txartotzen gure konexioan, ez dakigu. Momentuz gure gertatzen dugu. Momentuz eguraldia gero eta txarragoa, baina espero dugu hobetzea edo euria gutxienez laster gelditzea. Momentuz beste taldeek gitari aldaketa bat emango dute. Bandera gorria eman duten autoa irtetzen ari da. Irtetzen ari da, beste bandera gorri bat egon da oraintxe bertan, beste ikusi Kamararekin erazak izaten ari gara. konexioa galtzen hasi gara, Ebiaren erruz. baina laster bueltatuko gara, ikusiko dugu, hemen txegaude, euria konexioan arazoak ematen dituen. Hemen gaude, bale. Aiztea ari dela piano eta hemen ez dakio zer egin gertatzen gidari aldaketa baldin bada. Ni neu joan egin behar naiz, zirkuitora joateko, oraintxe esan dit gaizkak. Bere manaldia, bere Beraz, parte hartzea. ikusiko dugu ea zer gertatzen den, eskerrik asko denoi, laster bueltatuko naiz. Ai, jare! Junen bina. Mertzi. Ai, mikrofon. Apa! Jaketia metxe nula, ja, Eta irabazi nahi dutenez, batzutan, egiteko kontrolatzen zen adibide. ¡Aupa gari! ¡Aupa tarro! ¡Aupa equipo! ¡Aupa tarro! Zurire mikro izlaria, ez? Ez da, Bai, mikro elkarrezketara. Bai, zu izlaria, zuko horiak azu pintxu. Bai. Zuri itxiro ja. Zigor. Hau izlaria. Bale, itxiro ja. Zander baru, itxin jo, zander baru ja. Zein? Bale, baina hori mikro elkarrezketa da. Agur duen listo. Ikusten duzu, tenemos que tener en cuenta los y las minutos. ¿Por qué? Porque los vehículos no pueden cambiar de batería durante... Txian, Kamario está de vuelta y mondara. Por lo tanto, tienen que conseguir el vehículo tiene hasta los 90 minutos con solo una carga y unas solas baterías. Txingorra, tu! Zer da botaten, txingorra. Txingorra, ez du, zea. Ander, lagundu txianei Kamari huelti moten. Zek, piztira ikusten da ez, isi? Hori bakat, guantik. Ah, bale. Josu nunda, aterkini baik. Tu pasa aquí, Eurisas pasa aquí. Ez du. Vale. Ai, amasa, mames. Ai.
Ba. Hay que revisarlo, Mercedes no puede casi subir la justa. Es que probablemente bastante Neuripasako hasta, neuripalako hasta. Neuripalako hasta. Aldatzen ziko saltza datzen. Hola, ez da ikusten kamaria, etorri hona, aterpera, behin berba da, listo. Kamerarekin arazokari gara izaten beraz, hemendik aurrera soin mira hotxatziko duzue, aurrera jarraitzen du ezin kala ere, eta karreraren momenturako ezaten jarraituko dugu. Jarraituko dut, Ander, lasterketen azartzea. Zigor. Gaizka, guria ya parada, gaizka. Horren kontrazen blokean jera. Gaizka, guria paraten do. Itxi hori abeta para dira ya. Ander, paraten da. Parara. Zigor. Kontrazen izen blokean jera. Ander, ez bere. Zero bi. Avisa. Esto parata ahora, H aldatzio parata do. Zigor. Gaizkando parata. Bai, geldik da. Amarilla. Kamera berriz ere martxan dugu, beraz bueltatuko gara eta berriro ikusiko gaituzue. Listo, está beru. Está Badirudi zaintasunera konpontzeko, oraingoan denbora gehiago ari dira ematen boxetan, eta
agian arazoa horrengoan larriagoa da, bateria bakarra izaterakoan. Beste pertsona badago horren begiratzen motorra eta kontu guztiak ea euriak ere ez duen eragin handirik izaten guzti honetan eta ea nola joaten den. Bitartean beste talde bat ere sartu da boxetara ez dakigu ea gidari aldaketaren harira edota honek ere arazoak dituzten ez dakigu. Baina badirudi euria badagoela arazoak ematen. Konpondu nahian dabiltza hor boxean, boxe horretan konpondu nahian dabiltza orain zigorek esan dit, kameratik ikusi dezakezue, hori, autoa hor dagoela geldirik boxean, gaizka eta beste pare bat lagunekin konpondu nahian autori. Hori da, eta ea konpontzen duten, eta ea handeralden autora igo eta lasterketan aritu. Bitartean, ikusten ari gara oso gidari gazteak ere badaudela. Gurekin adinalde bastante potoloa nabaritzen da gidari batzuen artean eta ez dakit honek esperientzia gehiago izanarekin gu baino hobeto arituko diren edo ez, baina ea nola moldatzen diren gaztetxo hauek ere autoetan. Lehen lasterketa hasi aurretik goizean esan dute gazteenak 12-11 urte direla, eta zaharrenako 4 urtekoak direla, beraz adintarte horretan daude talde hauek guztiak ikusten dugu gari, gidari bezala eta bestea konpontzen. Ezagen dutenez, frenu! Motora, batexi! Zer ba? Bateriako kable bat funditu egin dela. Hori esan digute behintzat, etxeetako jendeak eta ea zer gertatzen den. Eta ea lortzen duten kable hori beste batekin ordezkatzea horretan ari direla esango genuke behintzat. Eta ea lortzen duten oso pero handia izango litzateke gure lasterketa bukatzea eta besteak beste orduetez irautea oraindik lasterketan. Oraintxe momentuan auto bat atera egin dute. Lasterketatik eta zirkuituetatik. Bere karpara moldatu gari dira, ikastetxekoan. Ez dakigu zerbaitik, ez dakigu ezer horren inguruan. Hemen boxaren barruan hemen 7. autoa ere arazo batzuk izan dituela ikusi genezake, denporatxoa iraun dute box horretan zerbait konpondu nahian, baina sartu dira zirkuito horretan karrera lasterketarekin jarraitzeko. Gure txosak bertan jarraitzen du. Hori da, gure autoa boxita jarraitzen du eta besteak gidari aldaketak eta bestelakoak ematen ari dira. Baina ikusi ez dakegu lasterketaren hasierekin alderatuta boxa oso beteta ikusten duela. Ikusten dugu, gero eta arazo gehiago ematen ari dira autoak. Hori da, beraz igartzen da lasterketak eroz eta aurreragoa dela eta agian ez laster baina bukaera ere gero eta urbilago dugula lasterketa honetan. Ikusiko dugu, ea zer gertatzen den. Hemen gari... Badirudi martxa garri dutela barriro auto, eta barriro lasterketara bueltatuko dela. Behintzat, jada, itxi dute motoraren kapoa eta guztia presa goela dirudi, beraz gari bueltatzera doa lasterketara. Bueltatzera doa, hori da, lortu dute arazo konpontzea. Arazo konpontzea eta oraintxe zirkuitora sartuko da. Zorionez, guretzako lasterketa oraindik ez da bukatu. Esan dugu bezala gure helburua ez horixe irabaztea eta azkarren egitea. Eta ea lortzen dugu behintzat gure gidari guztiak gidatzea eta beste apur batentzako behintzat lasterketan irautea. Beste taldekiak ere geldituta daude sarrerako puntuan, ez dakigu zerren ari da, baina auto bat hori ez ari dira ekartzen boxetara, beraz agian hauek ere arazo tekniko batzuk izanten ariko dira, ezin baldin badute autoa martxan jarri. Gure autoa! Esan dugunez autoak arazo gehiago ematen ari dira, oraintxe gari zirkuitora sartzen hasi da, ikusiko dugu nola joaten den lasterketa hau eta nola jarraitzen duen arazo hauek daudela jakinda.
Hori da, ezan dugun auto hau, badirudi aterango dutela edo boxetatik kanpo dijoala, baina hau lasterketan ere kanpo dago. Eta beste auto bat ere denporatxo bat darama, auto honek kanpoan ez dakigu zergaitik, ez dakigu ea gidari aldaketa den, gidariari zerbait gertatu zaion, baina badoa barriro ere, hau ere lasterketara bueltatzen ari da. Momentuz bakarrik auto bat dago lasterketatik kanpo. Gari oraintxe bertan sartu da lasterketara, gaizkak eta beste laguntzaileak bultzada bat emanez hartu da zirkuitora eta beraz orain lasterketarekin jarraitzen ari gara. Hori da, esan dugunez, gaztelu eta edo horrelakoren izen bat duen gaztetxo bateko autoa irten da oraintxe bertan lasterketatik, eta ez dakigu arazoen arira edo zerren ari da den, baina lasterketatik irten da. Hemen dator Gari, arazoaren ondoren, Ander, gidari aldaketara doa, eta bera ere lasterketara zartuko da, oraintxe bertan momentuan. Gora Ander eta gora Gari ere, arazo hau aurrera eramata lortu dutela guztiek batera. Hau pondarru eta lasterketak ere aurrera jarraitzen du. Ez dakit ze postutan goazen, baina oso posti gaude lasterketan jarraitza gaitik, oraintxe bertan Ander Garik lasterketatik irten dakoan elkarretzetatuko dugu, ea nola bizi duen arazo hau, arazo luze xamarra izan da guretzat aurrekoaren aldean, eta zalantzari gabe June, eta oraintxe bertan Ander jada autoa sartuko da, Gari jada kanpon dago, eta lasterketara bueltatuko da gure autoa oraingoan ere. Bitartean ikusten dugu, geroz eta jende gehiago dagoela ikusten ere bai, momentu batez euria hasi duenean, jendea joan egin da aterpera, eta orain jendea bueltatzen ari da, jende gehiago ari da ikusten lasterketa, eta hemen dator Gari, galdera batzuk egingo dizu. Esaten du hotza duela eskuetan. Gari, nola bizi duzu arazo txiki hau edo txikiero handia? Zer gertatu da, nola bizi duzu? Lasai hon naiz, horrek hori dirako garrantitzena, eta pasatzen da kable bat erreta zegoen, eta kortozirkuito egiten zegoen, eta hori, motorra gelditu egin da momentu batean, eta ez joan aurrera. Eta nola bizi duzu hori, lasaitasunez badirudi, baina denbora asko gozala boxetan. Hemen jende animatzen ari da topera, eta oso pozik horregaitik. Barri. Eta mikrofona voltatu digute. Bizi duzuzuk zer parte hartzea karrera lasterketarean? Bueno, uste nirena baino mierdia izan da, porque joaten bueltako iruditzen bandera hori bat zegoen, eta beti gelditu den denbora guztian, eta gelditu da ez dut, así que ez eta asko egin, baina, bueno, atzan bueltan kotxean ikustu bastante ondo zibala, eta handere ikuste dut ondo pasatuko, uste dut ez dura arazorik emongo kotxeak. Agian arazoak izaten ari gara kamerarekin, bueltatu gara, eta, Gari, pena bat, zurea, agian, gehiago dugula. Arazoak ari gara izaten, ez baita besteak ere lortu konpontzea, baina bi auto, jatera direnak eta momentuz ez direnak bueltatu. Hemen dago auto bat, kanpoan, berarekin beraz, agian, horrek bueltatu egingo du lasterketara. Nola ikusten duzu momentuan lasterketa Anderren parte hartzea? Dela oso gatx ez dago, eta nik uste Anderrek ondo ingo dura, eta kotxa ondo da, koruzkoetan eta ondo da. Bueno, Gaizka elkarrezketatuko dugu oraintxe momentuan, gaizka! Bai, gaizka elkarrezketatuko dugu. Gaizka dugun arazoa. Ematen dugu kontakto txarren bat itzen hasi dela eta oin berriro ematen da funtzionatzen hasi dela, baina ez da gaindar askorik kotxe daia. Ez kako asko falta geratzeko guztiz. Badirudi gure lasterketa bukaeretara ari dela iristen, baina nola ikusi duzu oroan lasterketa bera? Ondo, lehenengo aldia izan datorri garen, así que... Horrela espero zenuen? Bai, esango dugu bai, ez dugu.
onera edo txarrera, ez da dizu hori. Espero ez nitxuan faioak egon dira. Bueno, oso ondo, eskerrik asko, gaizka, Vale. biziko gara, gala, mila esker. Bueno, eta karreran ambiente oso, jendea oso urturik dagoz, sartzen negoela boxetatik, nahako mutil batea hasi da, bobanak egiten, segi gabe dago, baina bueno, karreako tentsioak dira, mutia esan, boba zen mutia, baina bueno, zer ez da gertatzen. Hemen beste auto bat irten da, oraingoz ez duena inolako arazorik, ez dugu arazorik ikusik auto honekin, baina oraintxe momentuan lasterketatik irten da ez dakigu zergaitik boxetatik kanpo dago momentuan, bitartean 27. autoa gidari aldaketa egin du eta bueltan doa lasterketara. Bueno, irtetzen da, boxetara ez dakit zer gertatuko zen, baina boxetara jende atzekan dago. Oso urkuri daudela. Gure auto bitartean ez doa indar oso handiarekin aritzen baina badoa eta hander korrea dabil lasterketan bertan. Kotxea beruzkoan eta ondo da, baina beruzkoan motorak esaztuelak egin behar, baina beruzkoetan, nik ari dudan abentzata, beruzkoetan gero ez duela. Orduan derri uste dut zerbait egongo dela. Guztientzako. Oraintxe momentuan daude, auto lasterketatik kanpo, 3-4 ez badira, ez dakit ziur, baina estanduan bezala lasterketaren bukaera Nola joaten, ez dakigu irtetzen, ero bai irtetzera doala dirudi. eta ez dakit zergatik, baina badirudi arazoak ari direla izaten. Bitartean lasterketa berriro martxan ari da, eta 23 taldeetatik geroz eta gutxiago geratzen dira martxan. Gurea bertan dago, ez ez izan indarra lasterketa aurrera eramateko. Uste dut, parte txarrena karrerako da, bandera gori asko goten direla, eta niri bentzatek gertatu zait, ni eta jende askori kotxak buruzkoan geratzen denez, gero azterakoan inagia joan behar du kotxeak, gelditu eta egiten dira, eta horre arazoak egon aldira. Hori da, oraintxe momentuan beste arazo batzuk izan dira, berrogei zenbatiko talde, Irten egin da, boxetara joan da. Eta beste auto bat dela, azterketatik kanpo doa. 29 numero, zemakia. Eta hauere lasterketatik kanpo, zeharo. Ea nola jarritzen duen eta ea ordu terdi aurreikusitako ordu eta erdi hori lasterketatik kanpo duen, ia ez duen irauten eta ea guk nola bukatzen dugun. Biztute, ez da biztute. Madre de Dios bai. Madre de Dios izenek ikastetxekoak kanpora doa. Espalberatuko. Oso ondo eta aguantatzen ezan duen. Ez gara postu baina... Ez gara postu ere ikasi baina hori da errealitatea eta... Hori. Ez gara. Baina gu gure karreran gaude eta besten karrerak ez digu axola. Ez digu axola. Bueno, momentuan auto bat. Irten da eta hori ez duela oso ondo tratatu. Bera autoa kabletatik egiten dieteten gelditzeko eta horrelakoak. Ez digu axola gure izan dugun bezala, baina gidari aldaketari dira ematen. Eta beste auto bat ere badoa. Lasterketatik kanpo eta ez dut ikusten gidari ikoni. Beste gurea da. Gure autoa da? Gure autoa artean dago, dirudi denez, beste arazo bat egon da, así que ez dakigu. Nik uste dut ez digula lako berrio sartzen, ze bizketan dago, barukoa, orduan uste dut ez diola lako... Badirudi autoa jara, benitu egin dela eta... Dako gamera ez. Bukatu egin dela gure lasterketa. Ez dakigu entzuten garen, ze irudia kongelatuta dago, orduan ez gara entzuten, baina, bueno, hitz egiten dugu. Bizketa garraituko dugu, eta Bada espada. lasterketaren berriak ematen, naiz eta agian zuek gu ez agizaren. Orantxe bertan oten irten da, eta gure autoare bai, ez gara taldekide bakarrak,
hainbat alde daude lasterketan, baina ez gara kanpoan dauden bankarrak, ez gara lehenengoak izan, ez horixe irten. Berrigarren taldekoak berrigarren kotxea sartzen dago berriro. Bueltan doaz barrura, eta badirudi honek ere lasterketan jarraituko dutela. Entzuten da. Ikusi ez? Momentuz gure lasterketa ja bukatu da. Uno, esan digute entzuten dela baina ikusi ez garela egiten. Horregatik bukatu da gure lasterketa eta beraz eskerrik asko ikusten ari zareten guztioi, emango dizuegu berri gehiago eta mi asker. Hau pondarru, ondarru atxegi.